Orain arte emakume bakarrak lortua zuen 9 urrezko domina irabaztea Olimpiar jokoetan. Larisa Latinina, gimnasta sovietarrak. Belburneko 1956ko jokoen eta Tokioko 64ko jokoen artean lortu zituen 9. Orain, ez da bakarra, bi dira. Larisa Latinina eta Katie Ledecky. Ameriketako estatu batuetako igerilariak estiro libreko 800 metroen lasterketa irabazi du. Eta garaipen horrekin Ledeckyk bere ibilbideko 9. urrezko domina lortu du. Kirolari bakarrak irabazi ditu 9 urrezko domina baino gehiago, baina gaur-gaurkoz berdindu ezin den marka bat da. Michael Phelps igerilari estatu batuarrak 23 irabazi zituen Atenasko 2004ko jokoetan hasi eta Rio de Janeiroko 2016ko jokoetara bitarte. Ledeckyk hori bai herrikidearen marka bat berdindu du. Arekin batera igerilari bakarra da 4 Olimpiar jokotan urrezko domina irabazten. Ledeckyk dagoeneko lehiatu da Olimpiar jokoetan amaitu du aurtengo parte hartzea. Urrezko 2 domina irabazi ditu, zilarrezko bat eta brontzezko bat. Denera 14 domina irabazi ditu ibilbide olimpikoan. Ikusteko dagoea Los Angeleseko jokoetan parte hartuko duen.